edertasun industriaren ondakin nagusietako bat hilea da. Jarduera honen ondorioz, urtero, milaka tona hilek zabortegietan pilatuta bukatzen dute. Ingurumenaren eta izaki bizidunon osasunaren zako arazoak sortu daitezkelarik. Proiektu honetan, hilearen ezaugarri fisiko-kimikoak zein bere izaera berriztagarria hartu ditugu kontuan. Edergintza sektorearen ondakin nagusiari irtenbide zirkular bat bilatzeko asmoz. Modu honetan, Montalbertia, Kardala, Fraisoro eta Boskoko kideek bi ideien inguruan lan egin dugu. Baliagarriak izan aldaitezke hile ondakinak akuakultura sistemen errezirkulazio uren iragazketarako? Eta material proteikoak izanik, baliagarriak aldira ondakin hauek landaren zako ongarri moduan? Galdera hauetatik abiatuta, proiektu honek lau helburu nagusi planteatu ditu. Lehena, ilapainketa zentroetan egiten den ile bilketa sistema bereiztu bat optimizatzea. Bigarrena, ile ondakinen egokitasuna aztertzea akuakultura sistemen errezirkulazio uren arazketarako. Hirugarrena, ile ondakinen egokitasuna aztertzea nekazalongarri moduan erabilia izateko. Eta azkenik, laugarrena, Beinakoa kultura jardueratan iragazki moduan erabilia izan ondoren, nutrienteetan aberastua egon daitezke nilerak hile iragazkien egokitasuna aztertzea nekaza longarri moduan erabiliak izateko. Lehen helburuari dagokionez, hile bilketa prozesuaren optimizazioak bi alderdi nagusi hartu ditu bere gain. Batetik, sentsibilizazio jarduerak burutu dira edergintzaren sektoreko profesional ikasle zein irakasleekin. Hiru talde hauetan proiektuaren berri emanda, gaiaren inguruko azken albisten partekatzea egin da, hile beriztua bultzatu eta lortutako emaitzen azalpena emanda. Bestetik, hilebilketa prozesuari garrantzia berezia emantzaio. Izan ere, hilearen tindagai eta tratamendu kimikoek ondakin honek nekazalongarri moduan izan dezaken erabilgarritasuna asko baldintzatu dezakete eta. Beraz, bi irizpide nagusitu ziren hilearen bilketa planifikatzeko orduan. Batetik, tindatutako hileen sustantzia kimikoek akuakulturan azitako espezieetan izan zitzaketen eragin toksikologikoak gutxitu nahi izan ziren. Bestetik, behin ongarri bihurtuta, bai hile zein iragazki hondakinek lurzoruentzako kutsadura iturri berri bat izan ote zitezken konsideratu zen. Haudela eta, proiekturako egin den hile bilketan, trataturik gabeko hile naturala erabiltzea lehen etxi da. Hile naturala lehen esteko erabakiak bilketa prozesua asko baldintzatu du. Emakumezkoi zuzendutako hile apainketa zentroetan, jasotzen den hilearen euneko larogita meretzi inguruk tratamendu kimikoren bat jaso du. Hortaz, zentru hauetan, bilketa prozesua hile tindatua tindatu gabekotik bere iztera zuzendu da. Gizonezko izuzendutako hile apainketa zentru eta bizartegietan aldiz, jasotzen den hilearen euneko larogita meretzi, tratamendurik gabeko hile naturala eta luzera txikikoa izaten da. Bifaktore hauek kontuan hartuta, proiekturako bildu den hilerik gehiena gizonezko izuzendutako zentroetatik jaso da. Horrela, proiekturako hile bilketan Monte Albertiako ikasleak, zein urolakosta, oarsoaldea eta bortzirietako iapaindegi eta bizartegi ezberdinak izan ditugu kolaboratzaile. Bigarren helburu nagusia, akuakultura sistemetarako hile erabilgarritasuna aztertzea izan da lan hau egiteko, kardala ikastetxean disko formako bi hile iragazki mota probatu dira, presio gabea eta presio duna. Presiori gabeko iragazki formatuan, hile iragazkiak bae batean jarri dira. Behin estalki bat jarrita, bae hauek amuarrainen azkuntzara bideratutako tankeen urrirteeretan jarri dira. Errezirkulazio urek garraia solidoak jasotzeko presio, presio duunean berriz, hile diskoa iragazkian sartu ondoren, ura presioz pasatzerakoan garraiatutako solido eta zikinkeriak bildu ditu. Behin erabilita, iragazkiak lehortu eta saiakuntza kimikoak zein landaren azkuntza probak egitera bideratu dira. Emaitzei dagokienez, behin probak amaituta, hile iragazkiek erantzun egokia eman dutela ikusi da presiorik gabeko iragazkien kasuan, hile iragazkiak tradizionalki kulturan erabiltzen diren perloi edo fumexeko iragazkiek, baino tamaina txikiagoko partikulak atxikitzeko gauza direla ikusi da. Modu egokian prestatuta, berrogeita mar eta un mikra bitarteko partikulak jasotzeko gaitasuna izan dezaketela uste dugu. Presio dun iragazkietan berriz, uraren presioak ilea sistema osoan zehar barreiatu du. Hori dela eta, presio duen iragazkien kasuan, formatu berriak bilatu beharra dagoela uste dugu. Hirugarren eta laugarren helburuetan, hile naturalaren zein nutrienteetan aberastutako iragazkien egokitasuna aztertu da, hauek ongarri moduan erabiltzeko. Horretarako, hiru modu ezberdin aztertu dira hilea eta iragazkiak ongarri bihurtzeko. Lehena, komposta egitea izan da, eta honek bi helburu izan ditu. Batetik, hilearen konpostatze prozesua aztertzea eta bestetik, akuakulturatik jasotako hile iragazkiak nutriente eta aminoazidotan aberastuta haute zeuden zehaztea. Horretarako, hiru konpostagailu ezberdin erabili dira. Lehenengoa, kontrol moduan erabili da, eta bertan, konposta oiko osagaiekin eginda. Bigarrenean, oinarrizko konpostoni hile apaindegietatik jasotako hile naturala gehitu zaio. Eta azkenik, hirugarrenari, kardalatik jasotako hile iragazkiak gehitu zaizkio. Konpostatze prozesu honen jarraipena fraisoroko ikasleekin eginda, bat edo bi asteroko maiztasunez. Kontrol hauetan, hiru konpostagailuen temperatura eta ezetasunaren inguruko informazioa jaso da, eta lortutako emaitzen arabera, prozesua azkartzeko esku hartzerik egin ala ez erabaki da. Emaitzei dagokienez, esan beharra dago, konpostagailuak negu betean jarri zirela martxan eta ondorioz, giro temperatura hotzek konpostatze prozesua asko moteldu dutela hiru kasuetan. Saiakuntza amaituta, kontrolerako konpostagailuan prozesua modu egokian eman dela ikusi da, lortutako konposta nekazal jardueratarako erabilgarria delarik. Ilea eta iragazkiak erabilitako konposta gaiuetan, prozesua amaitu gabe zegoela ikusi da. Ilea eta iragazkiak degradatzeko zaiak diren materialak dira, eta hortaz, ilearekin egindako konpostatzeek denbora luzeagoa beharko dutela ondorioztatu dezakegu. Proiektuan aztertu dugun, bigarren ongarri formatua, ongarri kimiko likidoa izan da. Prozesu hau, Donbosko ikastetxeko laborategietan eginda, bibliografian jasotako prozedurak jarraituz. Prozedura simplea izan da, hile ondak digestio kimiko batean oinarritutakoa. Horretarako, eguneko amarreko potasi hidroksido disoluzioei, hilea edo iragazkia gehitu zeizkie eguneko amarreko proportzioan. Prozedura, giro temperaturan eginda, nahastea irabiatuz hilearen ia digestio osoraino. Behin amaituta, nahasketa iragazi eta botillaratu eginda. Ongarri honen baliagarritasuna aztertzeko, kaltetutako landareekin saiakuntzak egin dira. Helburua, ongarri honen aplikazioak landaren egoera fisiologikoan hobekuntzarik eragiten duzuen aztertzea izan da. Horrela, estresegoeran egoeran zeuden arekazea e familiako landareekin, hiru tratamendu ezberdin egin dira asteroko maiztasunarekin. Lehen taldea, kontrolerako taldea izan da, eta honi, etzaio inongo ongarririk gehitu. Bigarrenari, ongarri kimikoaren diso, diluzio bat aplikatu zaio euneko bosteko kontzentrazioan. Eta hirugarrenari, beste diluzio bat aplikatu zaio, kasu honetan, euneko amarreko kontzentrazioan. Saiakuntza honen jarraipena bi momentutan egin da. Lehena, apirilean. Saiakuntza hasieran eta bigarrena hilabete eta erdi beranduago ekainean. Orokorrean, talde guztiek erakutsi dituzte errekuperazio zantzuak, baina esan beharra dago, ez dela desberdintasun nabarmenik aurkitu tratamendu ezberdinak izan dituzten taldeen artean. Baliagarritasuna aztertzeko urrengo ondorioz dezakegu. Batetik, Landaren errekuperazioan ezberrintasun nabarmenagoak ikusteko, tratamendua denbora epe luzeago batean eman beharko litzateke. Bestalde, landare espezie ezberdinekin zein egoera fisiologiko honean dauden landareekin, saiakuntza gehigarriak egitea ere, komenigarria ikusten dugu. Proiektuan probatu nahi izan den hirugarren ongarri formatua ilea edota iragazkiak zuzenean landareen landaketan erabili beharreko turbarekin nahastea izan da. Saiakuntza hauek endanea garden lore zaintza zentruko instalakuntzetan egin dira. Proba honetan, ilea eta turba proportzio ezberdinetan nastu dira eta geranio landare komertzialen azkuntzan izan duten eragina aztertu da. Horrela, lautalde ezberdin nortu dira, Lehen taldea kontrolerakoa izan da, eta turbari etsaio inongo hile doira geitu. Urrengo bitaldeetan nasketa bera eginda, baina hile naturala proportzio ezberdinetan geituta. Zortzira litro turbari, bigarren taldearen kasuan hile ontzi bat geitu zaio, eta hirugarren taldearen kasuan bi onzi hile geitu zaizkio. Azkenik, laugarren taldean, lareun litro turbari kardalatik jasotako lau hile iragazki gehitu zaizkio. Behin turba osagai ezberdinekin ondo nahastuta, landaren azkuntza saiakuntzak egin dira. Hauetan, zainen, ostoen eta loreen garapenari eta taldeen arteko ezberdintasun posiblei erreparatu zaie. Orokorrean, hilearekin aberastutako turba zuten taldeetako landarek osto txikiak zituztela ikusi da, baina zenbait kasutan kalitate hobeagokoak eta ugariagoak ziren. Bestalde, zainen garapena egokia izan da eta ez da ez intxektu ez izurriten presentziarik kantzeman. Orokorrean, proiektuan emaitza adierazgarriagoak lortzeko garapen denbora luzeagoa beharko genukela uste dugu, besteak beste. Iragazkien formatu egokiak diseinatzeko, tindagaien efektua, ure eta lurtzoruen kutsadura edo efektu ekotoksikologikoak aztertzeko, saiakuntza kimiko gehigarriak egiteko, landaren garapena eta hobekuntza fisiologikoak nurtuko dituzten azkuntza saiakuntza luzeagoak egiteko, edota, konpostatze prozesua modu egokian bukatzeko. Hala ere, proiektu hasieran planteatutako helburu horrokorrak kontutan hartuta, lortutako emaitzak positibotzat hartzen ditugu. Ilebilketa prozesuari dagokionez. Edergintza sektorearen implikazioa areagotu egiten da ingurumen kudeaketarekin lotutako gaietan. Eta aldi berean, ilea erabilera anitz izan ditzaken lehen gai berri bihur daiteke. Ile iragazkien erabilgarritasunari dagokionez, akuakultura instalakuntzetarako erabilgarriak izan daitezkeela ikusi da. Are gehiago, ekonomia zirkularra kontuan hartuta, tradizionalki erabilitako perloia edo foamexa bezalako materialak ondakin berrera bilgarri batekin ordezkatu daitezke, lehen gaien kontsumoa txikituz eta ondakinen berrera, berrera bilera bultzatuz. Eta azkenik, formatu eta diseinu egoki aurkitzeko familia profesional ezberdinekin lankidetza sustatu daiteke, arlo ezberdinetako esperientzia eta jakituriak partekatuz. Eta azkenik, Ilea edo iragazkia ongarri moduan erabiliak izateko dituzten aukerei buruz, ongarriak sortzeko formatu ezberdinak baliagarriak izan daitezkeela ikusi da. Saiakuntza geigarrien faltan, landaren azkuntza eta osasunean ez da efektu kaltegarririk antzeman. Eta bukatzeko, hilondakinei, irtenbide zirkular eta jasangarri bat emateko, bidea iriki daiteke lurtzoru eta hurak kutsatzeko arriskua duten ongarri kimiko tradizionalen aurrean.